Madrilen harrapatu ninduen etaren azken suetenaren berriak, 2006ko martxoaren 24an. Mugikorrera deitu zidan lagun batek. Pozarren zegoen. Aspaldian espero genuena azkenean gertatu da, arkesana. Mugikorrari erantzun nion Madrilgo BBVako egoitzaren barruan nengoela, sasoi bateko Banco de Bilbao. Hain zuzen ere, Artetaren muralei begira. Zaharkituak ikusi nituen, eta ni nintzen gela biribiaren erdian pinturei begira zegoen bakarra. Exekutiboak joan etorrian zebiltzan, presaka, buruan beste gauza batzuk zituztela. Kasualitate hura, suetenaren egunean, muralaiei begira egotea, bastidaren eraikinaren barruan ederra izan zen. Gomutan hartu nuen orduan Aurelio Artetak berak eta Arrue anaiek Tomas Meaberekin izan zuten detailea. Tomas Meabe hilzorian zegoen Madrilen, tuberkulosia jota eta dirurik gabe. Artetak eta Arruetarrek kuadroak saldu zituzten Meaberi diruz laguntzeko egoera zail hartan. Ideologia desberdina zituzten denek, baina miresten zuten elkar. Izeba Maritxuren esaldi hura hartu nuen gogoan alaber. Amona Anak, gerra garaian etxean izan zituen pertsonei buruzkoa. Gauza bat ideia dira eta bestea bihotza. Luzaroan pentsatu izan nuen oker zegoela esaldia. Ederregia zela gerra garaietarako. Bihotzak baino, diruak zerikusi handiagoa izango zuela etxean apopilloak hartzeko. Egun hartan, hala ere, Izebaren esaldi hark zentzu osoa hartu zuen, bihotza ideien gainetik zegoen. Azaroko egun euritsu batean, gizon tatar bat jaitsi zen automobil beltz dotore batetik komandante Belarde kalean, Liborio Uribe bizi zen etxearen parean. Automobiletik jeistean, hanka putzu baten sartu zuen eta trajea lohitu zuen.